Kaixo, gaur Euskal Herriko ipuin bat kontatuko dizuet. Josebari, 10 urteko mutikotxo bati, bere aitonak kontatzen omen zion. Eta honela deitzen da, Astoa eta Otsoa. Aurrera ba. Gauza guztiek hizketan zekiten denboran, gertatu omen zen Astoa eta Otsoarena. Behingo batean, asto zahar bat zetorren Nafarroatik Ataunera. Zahagi bat ardo bizkar gainean zekarrela. Bapatean, otso bat atera zitzaion oso gozeturik. Astoak esan zion orduan otso beldurgarriari. Egarri bazara, egarri, badut nahikoa edari. Otsoak begietara zuzen begiratuz erantzun zion. Ez nago ez egarri, baina bai goseak larri. Oraintxe jango zaitut buru eta belarri. Astoak bere burua larri ikusirik honela hitz egin zion. Hor goian dago hartaldea, bat ere txakurrik gabea. Ara joan da, badaukazu jateko ardi parea. Baina otsoak bada ezpada bera jateko asmoa agertu zion. Orpoan daukat arantza, barrutik sarturik antza, hemen zu zaitu dala, zertarako joan arantza. Orduan astoak bere azken nahia betetzeko mesede askatu zion. Hor goian dago ermita, txikia baina polita, nik meza entzun arte ez nazazu jan zatika. Otsoak meza entzuteko baimena eman zion, eta astoa pozik abiatu zen ermitara. Otsoa, goze zenez, astoa jan baino lehen ardi pare bat jan nahi izan zuen. Eta astoak esandako tokira hurbildu zen. Baina hartalderik aurkitu ez, eta berriz itzuli zen ermita aldera. Orduan astoak, otsoa zetorrela ikusirik, ateari ostiko bat eman eta itxi egin zuen. Otsoa oiuk hasi zen, asto zarra amukizu, txikitatik asko dakizu, hurrengoan harrapatzen bazaitut, mezarik entzungo ez duzu. Eta astoak barrutik erantzun zion, otso zarra, gazia, gaztetan gaizki hazia, bihar jango banauzu ere, badaukat, gaurko bizia. Astoa eta otsoa, bata azkarra eta bestea tontoa. Ipuina bukatu da, eta ni banoa.